gaixon libre. Alboan elkarteko kidea zaitugu. Zer aurkituko dugu ez garaia itxiko ipuin disko ilustratuan? Bueno, gauza pila, baina gu hemen txikienak, etxeko txikienak, Euskal Herriko txikia gonbidatzen ditugu Amazonia gara Alboanen kanpainarekin bat egitera. Kanpaina horretan gonbidatzen zaituzteku denak, baina hemen, ez ere txikiak, Amazonia eta bertako herrien zaintzarekin bat egitera. Horrela elkarrekin aldaketa klimatikoari ere aurre egingo diogu eta gure basoak eta hangoak elkarre trukean ba, zainduko ditugu. Hementxe, badaukagu QR kode bat eta bertan topatuko dituzue denen artean, denon artean eraikitzen joango giren proposamenak. Hau dena ikuspegi ekofeminista batetik egina dago. Txikiak igual ez dute hitz potolori ulertuko, baina hemen dago. Eta hemen ere bai, sartu, eh?